Sarean zari irunen talarogeita bi honetan, berrien atalan, ba bueno, beti bezala berri teknologiko buruz hitz egingo dugu, eta kasu honetan, bideoan ikusi al duzuenez, bueltan da, uda ostean, eta pasaden programan ez egon ostean, Borja, berdin egin, zenun pasaden denboraldian, lehenengo programa saltatu zenula. Zein dara zoara, iraia komplikatzen dela edo? Bai, iraia komplikatzen da batez ere alaba bat daukasunean. Ja. Eta badakizu iraia, bueno, guk baita ere txikia gintzenean iraia esen meso sopolit bat. Bueno, depende. Bueno, es. Es. Hala, el Corte Ingleseko publizitatean ez bazinen bizitzen, bestentzako... Horrelako txorradak aparte, esen momentu oso... Egokia esertzako. Borja Arbos, arratzalde, onze moduz? Ba, ondo, ba, ni ere hemen dago, de vuelta al cole, es? Berriro ere programa honetan, teknologia komentatzeko, berriak komentatzeko, eta ez bakarrik teknologiak ematen dituen berriak, baizik, eta programa honetan baita ere berrikuntzak izan ditugula, ere? Bai, programa honetan, bi atal berri estreinatuko ditugu, eta, bueno, programan zehar kontatuko dizuegu zeintzuk diren eta nola jorratuko ditugun, baina uste dut programa honen hasieran merezi duela komentatzea pasaden programan oso motz hitz egin genuen berri bat zela Pavel Durov Frantzian atxilotu zutela bere enpresak, bere mezularitza plataformak Telegram ez zuelako erantzuten paitegiek egiten zituzten errekirimenduei, eta berak pasasen hortik eta esan zioten itxupika bat benpaka, gutun batzuk dauzkagula zuretzat. Orduan, hortik dirudi Pavel Durovin kompromisu bat atera dutela edo alako zerbait justiziakin kolaboratzeko, ez? Bai, haste zina da pederaz epaileak paritu zuen, bai, zigor, paritu bai. Telegram itxiko zuela, Telegram kantzelatuko zuela, Telegram itxaliko zuela Espainian, eta gero hori SRS-ean gertatu zen, baina ez Espainian, baina bai Frantzian, zuk esan duzun bezala, bere Telegramen fundatzailea eta CEO-a Pavel Durov atxilotu eta gero, ba, dirudienez Pavel lagunak serio hartu du mehatxu hau, eta hasiko da noski epaitegiak eskatzen dutenean, ez de gratis, ez doainik, claro. Baina agintariek eskatuz gero, ba, erabiltzaileen datuak partekatuko dituztela iragartzeaz gain adimen artifiziala erabiltzen baita ere hasi da bilaketa emaitzetatik eduki problematikoa ezabatzeko pertsona talde bat bezala. Izan ere, ba, Telegrameko CEO-ak erabiltzaileen laguntza eskatzen du baita ere, segurtasunik gabeko eta legez kanpoko edukia eman dezaten taldeari laguntzeko. Beren hitzak hartuz, ba, bueno, plataforma hau fundatu genuenean, ba, bakarrik pentsatu genuen izango zela mezularitza aplikazio seguru bat, baina super jendea, bai, color, masa soziala igo da, orain ja milaka, milioika ja kontatzen ditugu erabiltzaileak, eta noski, ba, ate irekia utzi dugu, ba, maltzurrei eta maltzurrak egiten dituzten gauzei. Ba, pizka bat gure errege pasata esan zuen frase bat oso esanguratsua bezala, lo siento mucho, me he equivocado, no volverá a ocurrir. Bueno, bera, okeres ez egoen edo okeres dago alde batean dela azkenean mezularitza plataforma bat egin zuela, eta hortik aurrera erabiltzaileek egiten dutena bere kontrolpe zuzenean
ez dago. Egia da ere, ezaugarri batzuk jartzen dituzunean, adibidez, fitxategi oso handiak bidaltzeko aukera, ba hor ja susma dezakezu, pirateria pizkat egongo dela ezaugarri horrekin. Adibide bat, jartzea rendena den Telegramen gertatzen den nora, ze itz jarriko diogu ilegalena itz bat jartzearen ez da pirateria, da txikien, bueno, txikien umen argazki ez oso egokiak bidaltzea, da nola antolatzen diren eskuin muturreko talde batzuk Telegram bidez, bueno, horrelakoak. Gainera, pretestu hori jarriz, Telegramekoek ere esan dutena, edo garai batean esaten zutena, Telegram plataforma pribau bat dela, orduan horregatik egin nahi duzun, egin dezakezu. En fin, ez da horrela inbeste. Baina, eta, bueno. Eta dena den, gogoratu behar dugu aplikazioak hainbat tresna eskaintzen dituela horrelako maltzurren aktivitateak pizka bat babesteko edo babes posible egiten dezaketenak, adibidez, desagertzen duten mezuak edo amaiera puntutik puntura zifratzeko gaitasuna eta baita ere SIM txartelik gabe zerbitzua erabiltzeko gaitasuna. Hau da, zuke ireki alduzu akontu bat Telegramen, ba, modu oso erraz batean, beste sare sozial bat bezala jartzen duzu erabiltzailea eta pasaitza eta ja akontu bat daukazu. Si acaso correoa, baina si acaso. Ordun, bai, horrela da. Hau da, betikoa, ezaugarri hoiek ez dira berez gauza txarrak egiteko, adibidez akontu bat irekitzea telefonorik gabe baliogarria da, ba, bigarrena kontu bat izateko, sin más. Bai. Adibidez guretzat ez dakit non dagoen sarean zeareko akontua, hortik dago, baina hori sortu behar izan genuen beste telefono batekin, ba, akontu hori telefonorik gabe sortzea erabilgarria izan leke, bai. Mezuak bidaltzearena ezabatzen direnak azkenean, ba, mezuraitza plataforma guztietan jarri dute, baita ere erabilgarria delako, depende ze egiten duzun, ez eseri lagala, baina depende ze egiten duzun, ez baduzu hor geratu nahi, pues erabilgarria izan daiteke, edo mezuak ezabatzea, edo zifratua ere, WhatsApp badauka zifratua. Gero nora sartzen diren zenbait eduki ezabatzera eta zelan dakite zintzuk diren atzeko ateak. Claro, ni nahiago dut baita izatea sare sozial bat, bueno, mezularitza programa bat kasu honetan, non esaten didate behira mezuak berez ez daude zifratuta, irekin nahi baduzu kanal zifratu bat beste erabiltzailearekin, horrela egiten da. Eta ez da denez zifratutak, lehenengo kontuz egiten duzun, eta bigarren moderazioa egingo dugu. Listo. Bai. Argi izatea, eta baita ere, ba, kasunetan Pavel Durofek esan duena, epaitegiek eskatzen dutenean, erabiltzaile baten IP helbidea, telefono zenbakia, eta daukagun pertsona horren identitatea, emango diegu. Esto es lo que hay. Gogora desagun Pavel Durov dela errusiarra, eta bai, bere herrialdean, Errusian, baita ere gatazka bat izan zuela bere gobernu eta autoritateekin, precisamente por eso, hau da, eskatu zioten atzeko ate bat mezuei hor aukera izateko ikustea, eta berak esan zuen ezetz, eta Errusiatik joan zen. Bai. Horain guztut, Katarren edo Dubain edo olako Emiratoetan hortik dagoela, eta claro, arrapotu dute pues prácticamente en una escala, o sea, bai, egaldi batetik bestera. Bai. Baina bueno, ba, yo que sé, beste partetik ere tipo yo ni suposatzen dut Frantzian arrapatzen dituztera horrela kriminal handiak. Azken kasuak ikusi direnak hortik telebistan, ba, ikusten da,
baietz, tipo hau berez ez duelako, berak ez duelako arriskurik. Lo que pasa es que si te ponen busque captura, bai, bai. Ez duzulako erantzuten, ba, horrelakoak gertatzen dira. Bai, baina, aire bueno. Portuetan, ba, ez ara oso aske mugituko. Claro, hori da... Kontua. Segun zein aireportuetan, baina Frantzean. Ba, bueno. Bai, Frantzean nahiko kontrolatuta dauzkate aireportua. Agian Bilbon eskala egin basun. Ziurrenik baiet. O sea, ziurrenik. Claro, atzerritik basatos. Beste kontu bat da, Europan zehar bidaietzea. Ba, baina, kuriosoa da, hau gertatzea, zeren azkenean zu, Pabel Durov basara, eta horrelako gauza bat gertatu. Gertatzeko zorian dagoela pentsatzen baduzu, ba, ez zara herrialde horietara ez duzu bidaiatzen. Claro, baina hau da, nire gertatu zitzaidan bezera duela... Hau da, Pabel Durofen inozentzia pixka bat suposatu dezakegu hau ikusita. Bai, bai, baino, koño. Pentsatzen zuen pasa itzatkela. Nire gertatu zitzaidan bere garaian nan berritzeko joatea poliziara, eta poliziak esan zidan, bueno, itxoin segundutxo bat, beste kontu bat egin behar dugula zurekin. Beste kontu hori... Baina, bueno, zuzala biztanle anonimoa, ez? Claro, plataforma baten... Itxoin, baina. Beste kontu hori izan, paitegi batek notifikazio bat zeukala niretzat, eta ezin zuten, ez ekiten non nengoen, bai. Podrían haber llamado también, te digo, vaya bueno, ese egiten no nengoen, eta polizian pasatzerakoan, esan zaten, bueno, hemen notifikazioa zuretzat. Yo que sé, azkenean Telegram, empresa handi kakotxen artean denez, ba izan leike que las notificaciones no han llegado, orduan arrapatu dut, hori, yo que sé, gauz hoien gertatzen dira, batzutan gertatzen dira, esango jaso ezetz. Bueno, es que ni es naiz hortan bizitzen, ordun ezin dezut esan. Zure notifikazioa agian prentzan agertzen bada, ba es... Gauzat... Telegram agertzen da egunero... Pizka bat errazten du, zu enteratzea. Es que, claro... O sea, Telegramen CEO-a zara eta ez zara enteratzen zer esaten du prentzak zeuri buruz. Te la pela. Te la pela izan lehik aukera bat, baina hainbat gauza gertzen direnez Telegram buruz. Bai, baina ez dakit abokatuak edo zerbitzu juridiko bat esateko Pabel, kontu zibili, ez dakizen, herrialdean, hau da, ez da un pueblo ez, hau da, herrialde batean, zure ba... Zure pertsona bilatzen ari. Zure bila daude, hau da, ez jun, lehenik eta behin. Eta Interpol edo horrelako gauza bat. Bueno, Interpolen maiara uste dut ez dela. Bai, baina imaginatu, Interpol, Europol, ez dakit zer pol, zure atzean daude. Ba, bueno, nahi baduzu jun eta que sea lo que Dios quiera, baina... Bueno, Brasilen uste dut gertatu zala notifikazioak bidatzen saiatu zutela Telegrami, eta ez zuten lortu. Bueno, hori ere ez dugu kontatu, Brasilen, Twitter... Bai, claro, hori pasaren programan kontatu genuen. Ah, vale. Orduan, ez duzu ya ez dute zer esan. Hori ya gerorako. Claro, Brasilen gertatu ziren, zitzaien, notifikazioak bidaltzen zituztela Telegrami esan ez, oie, esabatu hau, esabatu beste hau, correo batera, correo hori zeukala erlaziorik Telegramekin. Orduan, claro. Agian komunikazio arazoak larriak dituzte Telegramen. Ez hainbeste, bilatzen baduzu... Zun bilatzen duzu Googleen nola jarri harremanetan Telegramekin, eta zer agertzen da? Begira, bilatu dut, Telegram Legal Contact. Eta hemen dau, horri bat soportekoa, formulario batekin, bueno... Contact Telegram, a ver, hau da Telegram zuzenean jateko. Baina hemen badau bat dela FAQ horri bat, eta hemen dik ni bere garaian irakurri nuen, a ver, nola da kontu hau, bai badago, badago, bai, hai contenido ilegal en Telegram, bai, kontaktuak dauzkate
hemendik. Ez dut topatzen naren momentu honetan zein zen, baina ni topatu nuen. Espainiako gatazka da, pederazen kasua esen gertatu email edo kontaktu form bat bilali zituen uarte batzuetara. Igual zen hemen Espainian, es que ya berriak nahazten ditut. Izan leike hori Espainian gertatu izana, bai. Begira, Telegram Contact EU, eta badau horri bat, deitzen dena User Guidance for the EU Digital Services Act. Hau bilatu gau. Hau da legedia, Europako legedia dela eta... Ordezkaritza sistema bat izan behar dute. Ba, hemendik badaukate elbide bat eta kontaktu bat Bruselan dagoen kontaktu bat eta telefono bat. Orduan, Espainian izan zen egia, ni ez dut ulertzen la movida de, es que Telegram ez du erantzuten, agian ez du zue deitu al 32-216-1971. igual arazoa hau da. Zuri ere ez zizuten deitu. Azkenean, poliziari eman notifikazioa eta Telegram agertzen denean komisaria bat. Telegram Kaixo Telegram. Abera. Bai. Kaixo Pavel, zuri gertatu zaizun bezala. Pasatu komisaria hemen aireportuan daukagu notifikazio bat. 15.000 notifikazio dauzkagu zuretzat. Es que hori nik ez dut ulertzen, osea, baliabideak daude azkenean Espainian batez ere, Espainian bizi garelako, no, Euskadin edo nahi duzuen herrialdean, baina bueno, ez aigu importanon bizi zarete. Europan orokorrean sistema asko daude jakiteko pertsona bat non dagoen eta nola kontaktatu. Azkenean zure telefona daukalako, zure udalak minimo, porque te has ido a empadronar, eta aldundiak kasu askotan, Eusko Jaurlaritzak kasu askotan, eta noizbait epaitegi batetik basara por una multa de tráfico, yo que sé, porque has tenido un accidente, edo zein gauza, ziurrenik horretan agertuko da zure telefonoa nonbait. Zergatik ez dute deitzen. Esto es usted un teléfono es de la de recorrezkoa, ez dute eskatzen. Baina bidea bai. Bai, aukera ematen, bai, elbidea noskiz bai, noski baietz, baina aukera ematen dizute, aldatu dute legea orain dela urte bat, hau da, supernovedoso, eta orain ja aukera ematen dizute usteko horre zure kontaktu erarako mota bat, hau da, bidez, email bat, telefono bat, nirekin harremanetan jartzeko eta horrelako zerbait, baina aukera. Bueno, aukera, baina esan nahi dizut, behin usten baduzu prozedimentu batean zure telefonoa, jo que se, fiskaliara joan zara movida bat egiteko, eta hor utzi diozu fiskaltari telefonoa, hor badago bilatu pizkat, tio, de verdad, es que, ozin izkoa da, kontakturako ederak badaude. Bai. Oi, administrazio publikoari buruz hitz egiten badugu, hitz egin dezakegu gizarte segurantzaren aplikazio berriari buruz. Bai. Importaz deitzen dena. Importaz BS-erekin azkenean, bai. Dela gizarte segurantzaren aplikazio berria. Joan den astean kaleratu zen gizarte segurantzaren diru zaintza orokorrarekin egin beharreko izapide batzuk erraz kudeatzeko. Hala nora, datu personalak aldatu nahi badituzu edo zure lan bizitza deskargatu, paper bat batzutan beharrezkoa dela. Bai. Eta sartzeko ziurtagiri digitala erabiltzen da, baita ere Espainian klabe erabiltzen duten estatuan sistema, eta baita ere SMS bidez ere balio du, gogoratzen badua bidez lan bizitza deskargatzeko SMS baten bidez egin alzen nuen bere web orrialdean, orain aplikazio bat atera dute zure
mugikorrean egiteko. Eta gainera, zu langile autonomoa bazara, ba, aplikazio hori erabilita zure alta edo baja kudeatu dezakezu, eta baita ere zure kuota. Gogoratzen badugu, orain dela urte bat administrazioa, gizarte segurantza implantatu zuen, diru sarrera kontuan hartzen dien kuota. Hau da, ja ez da kuota finko bat, baizik eta zure diru sarreren arabera doan kuota bat esartzen duzu, ordun horrela kontrolatu dezakezu, sartzen duzu zifra, zenbat kobratu, zenbat espero duzun fakturatzea, eta gero ja urtea bukatzen denean zenbat fakturatu duzun, eta horrela kalkulatzen duzu ze kuota ordaindu behar duzu. Ba, azkenean, webunean egin alziren gauza asko, orain mugikorrean ere bai. Egiteko. Izena nahiko, bueno, nahiko harritu, nahiko harridura sortu du sare sozialetan, baina izena, esan bezala, gizarte segurantzaren egoitza elektronikoaren izena da. Bai. Pertsonaren garrantzia azpimarratzeko helburu bai. Horrekin, eta ja bazegoen bere momentuan zure lan bizitza deskargatzeko webunean jartzen bai. Du importas, bai. Izena ez da berria, baina txantxasko egon dira sare sozialetan, gizarte segurantzan ez dugu zer importatzen, baina behartzen du importaz, ja, bueno, la vida. Niri txiste hori ez dit, argi geratu denez, ez dit graziarik egin, porque, bueno. Yo que sé. Dena den, izena ere berdin zait, porque aplikazio azkenean funtzionatzen badago eta ondo administrazio publikoa da, orduan funtzionatzen badau hori bai dela importantea. Importante. Garrantzituena kasu honetan. Konturatu naiz, hau ia berri askar bat izan dela. Ia, baina azte honetan ez daukagu berri askar asko, orduan hemen sartu dugu breve edo oso bueno, askar komentatzeko. Erdikoa. Bai. Erdiko bezala. Beste kontu bat komentatuko dugu, erabilgarria izan daiteke pertsona askorentzat, batez ere zuen etxean Androiden oinarrituta dagoen TV Box edo dekodifikadore bat badaukazue detektatu dutelako malware bat, virus bat, Android TV Box hauetan funtzionatzen dagoena. Android V0 bat D, V-O bat D? V-O bat D, V-O bat D. Android Void. Android Void izeneko malware batek 1,3 milioi TV Box Android kutsatu ditu 187 herrialdeetan eta zibergaizkileek software maltzurra instalatu ahal izan dute gailu horietan. Malware horrek sistema eragile zaharren eta firmware ez ofizialaren ahultasunak baliatzen ditu eta erabiltzaileen segurtasuna arriskuan jartzen du. Infekzioak Androiden bertsioak dituzten gailuen eragiten die batez ere 7.1etik 12.1era eta bereziki Brasil, Marruekos eta Argentinan banatu da. Horre ikusten duen lekzioak, lehenik eta behin eguneratzea egin eta besteak ba firmware ez ofizialak erabiltzen badituzu, ba horrelako gauzak ere ba gertatu. Gerta daiteke. Ez dira askotan gertatzen firmware ez ofizial horiekin, baina egia da konbo hori egiten baduzu software zaharra eta gainera ez dena ofiziala, ba, hor arrisku nahiko daukazu. Nigo horretzen naiz TV Box hauei buruz hitz egiterakoan haber ze gertatzen den edo zerbait gertatu baden operagailuen gailuekin duela ba, lau bost urte operagailuek hasi ziren Androiden oinarritutako dekodetzaileak jartzen bere dekodetzaile propioak alde batera utziz eta bere software propioa alde batera utziz eta ba hori Androideko TV Box dekodetzaile hauek jartzen eta espero dut operagailu guztiak egunera eramatea eguneraketak eta egin behar dituzten pertsonalizazioak. Euskaltel daukazu buruan?
Ez, inondik inora ere, ez duzu asmatu, euskaltel, nortzuk dira biek, ez dakit, zin da, ez, benetan ez da kasu. Bai. Bai. Ez. Bai. Bueno, bai. Horrela da. Baina, bueno, bat koma iru milioi tibioks ez dira asko, esan bezala, ba hori, Brasil, Maroko eta Argentinan batez ere, baina gea da ere, froga asko eta bideo asko agertu direla, hortik Androideko gailu hauek frogatzen, ba, gara redundantzia, eta ikusten da, ba, hori, 30 € gastetzen badituzu denetarik egiten duen Androideko etxaile batean, ziurrenik lehenengoz ez du hainbat gauza, ez ditu hainbat gauza egingo, eta bigarren, software txinatar pirata ez dakigun olakoa izango du, zure datuak hartuko dituena eta zerbitzari batera bidareko dituztenak. Osea, que es hobe Chromecast bat erabiltzea. Por cierto, ez dugu komentatu, baina udan zehar Google-ek esan du Chromecast ez duela mantenduko. Bai, bueno, berrituko dute, bai, Chromecasten azken bertsioa, goratzen baduzu, azken bertsioa mando bat inkorporatu zuten, hau da, bai. Ja, Chromecast originala guztiz jubilatuta dago, Chromecast originalekin zure mugikorra behar zenuen, eta bidali behar zenuen telebistara, eta azkenengo belaunaldian inkorporatu zuten mando bat, eta ja, software... Mando hori, de verdad. Bai. O sea, no, egia gutxienez oso ondo atera zait, azkenean orain dela 6-7-8 urte ja agertu ziren lehenengo Smart TV-ak, baina lehenengo Smart TV-ak erabiltzen zuten software-a, bueno, pizkatza kada bai. Egungo estandarretarako. Bai. Orduan jartzen diozu Chromecast hori mando batekin, 40 € kostatzen bai. Zituna, eta kontrolatu duzu ez bakarrik Chromecastek egiten dituen gauzak, baita ere telebista piztu eta itzaltzea eta volumena. Eta hau bezi jarraitu, hau da, zue sarrera eta mota sarrera. Kontrolatu. Bai. Nahiko ondo zegoena, gero jatera zuten Chromecast laukan, hori ja pizkat, bueno, pues, bueno, aldrebez izan zen, lehenengo Chromecast bueno, bai, egia da. Zen mandarekin, eta gero Chromecast HD. Eta gero Chromecast HD. Egia da. Hori, kaleratu zuten, eta orain, bueno. Esan dute gaiu berria dokatela Google TV streamer bai, deitzen dena, eta bueno, horrelako ez dakit gogoratzen hau zu ikusi zenun bai, bere garaian TV boxen antzeko dasuna doka bai, baina goratzen duzu bere garaian Applek esan zuela horrelako kargagailu luze bat kaleratuko zutela hainbat gailu jartzeko inalambrikoa zena borobila eta eta zuria eta gauzaiek posible, karga inalambrikoa zan nahi duzu bai, ez dakit nola ditzen zen, baina bai horreako omni bat zan ba, honen itxura berdina, irudiren bat jarriko dut bideoan, jak estamos hau, adibidez, a ber ui, txikiegia. Hau improvisatzea pizkat esetz, baina bueno, jarriko dut hau, a ber. Eta hau izan zan. Bueno, hau da. Gaur egungo Google bai. TV streamer eta bere momentuan bai. Ja guztiz independizatu da telebistengan. Hau da, dongle bat bezalako dongle HDMI bat izaten hasi zen Chromecast. Ja gaur egungo Chromecast ez da guztiz dongle, baina bueno, kolgatzen du oraindik de HDMI portuengatik eta ja guztiz hardware independiente bat zu konektatzen duzu normalean HDMI kable batengatik eta urrengo funtzionalitate interesgarria ikusi hor agertzen ez dena, baina atzetik interneteko kable bidez konektatzeko aukera ematen du. Eta hori bai, esan behar da dela beharrezkoa. Txeles. Ba, ertu goberatzen nola ditzen zen Apple-en movida hori, baino bai, forma berdina zeukan. Egia da ere, jarri nahi badiozu
interneteko konexioa, kablekoa, Chromecast bati, posible da, edozein USB-C, posible da, baina ja egin behar duzu pizka bat apaino. Bai. Galdera bat, nik egingo dudana. Google bai. Chromecast, bere zentzua zuen, eta osoa, 30 euroren trukea agertu zenean, 2013, urteetan, ez zirela existitzen, ez zirelako existitzen telebista inteligenteak, Smart TV, oraindik azten zen horrelako merkatua, eta noski, ba, esenuen hor aurrekontuan kantitate bat horrelako gauza bat erosteko. Baina, denbora pasata, eta denborarekin, jendeak erosten ditu telebista berriak, telebista horiek azten dira izaten ja, por defecto, eske gaur egun juten bazara edozein denda batera, ezin duzu erosi telebista berri bat ez dela Smart TV. Tal cual, tal cual. Egin froga, ni egin du froga, eta ez denda batean ez interneten, saiatu telebista berri bat erosten, ez daukana Smart TV, eta ni esan aldu dana, bale, ba, Smart TV aurreztuko dut telebistan, hau da, erosiko dut telebista arrun bat, eta jarriko du diot hau. Baina eske, kasu honetan, kasu askotan ja, Google Chromecast erostea, berria nahi duzuna, ja da redundante, bai. Zeren eta zure telebista berriak ja guztiak dekote, eta ja zuen arazo bakarra izan alda, software hori ezaizula gustatzen. Edo zaharra geratzen dela, ba, esan duzuna, 6-8 urtetan, ja, ez doala ondo, eta ba, baina, Chromecast... Baina, 6-8 urtetan, ja, telebista berri batekin juten zara berriro. Edo ez, depende, a ber, panela ondo badago eta ondo ikusten bada. Bueno... udan zehar, nire ere froga hori... Hau da, nire ustez, bigarren aldi batean, merkatu hau, pizkanaka izten ari da. Eta bai. Ja... Ez da hain beharrezkoa hardware hau erostea softwarea zure telebistan esateko jadanik de serie etortzen delako. Bai, nahi baduzu Google TV, baina bueno, beste market ematen dizuten softwarea agian gustoko duzu gehiago, nik ez, baina bueno. Eta depende baita ere, bueno, se pantalla de tamainetan erosten duzun, egia da, ba hori, 30, 40 euroko franjo horretan zerbait erostea komenigarri izan leike, baina 100 eurokoa Google TV streamer bezala, ni de coña. Udan zehar egin nuen baita froga berdina erostea 32 horrako tamainoko 32 batzueteko telebista bat bari Smart TV ez zena eta lortu nuen. Wow. Dendara joan nintzen, konkretuki denda gorri batera joan nintzen, esan ez, bueno, behar dut telebista bat, ba, 32 atzuetekoa gehienez, eta oso erraza dena erabiltzen. Lehenengo saltzaile batek erakutsi zidan, ba hori, Smart TV ziren bi telebista, prozesua erakutsi zidan, ba hori, lehenengo pantaiatik eta bar, una marciana de puta madre, azkenean konfigurazio guztia erakutsi zidalako dena omititzeko eta Google kontua esartzeko, pues muy bien, baina horretako nahi nuena zen behin konfigurazioa eginda nola den menua jakitea. Bai, o sea, bai. Konfigurazioa nik egin dudalako. Eta beste saltzaile batekin pasan zidan, eta bigarren honek esan zidan, begira, hor daukagun ja, oraindik ez dagoela inventariatuta telebista horri marka, ez dakizen marka san super ez ezaguna, oiek ez dira Smart TV. 129 euro emaidazu. Ja esta. Eta, bai, claro, marka propioa da gainera, osea, denda gorri horren marka propioa, inork ez duelako, marka famatuek ez dutelako egiten. Ja, Smart TV gabeko telebistak egiten. Noski. Baina, bueno, beste aukera izan leike ordenagailuko pantalla bat erostea. Bai. Ordenagailuko pantalla. Baina ordenagailuko pantalla 30 beteko baino gehiagoko pantalla baita ere saiatu hau. Bai, bai. Eta ze presioan. Eta ze presioan. Hori da. Bai, hori izan zen, eske ni baita ere begiratu nuen, zen ni jadanik dauzkat bi telebista etxean, bi Chromecast batekin, baina telebista horiek 2014an erosi ziren. Biak. Eta ni pentsatzen ari naiz, hamar urte pasa dira, hau
iraungo duena, baina nik oraintxe bertan telebista hori jubilatu nahi badut, ez da kasua, baina jubilatu nahi badut eta beste bat erosi eta Chromecasta mantendu, ez kedako zentzurik, zeren ikusten ari naiz eta urrengo belaunaldiak daukate iaia guztiak, edo iaia guztiak dauzkate, eta ja ni softwarea dela Google TV, ba nik erosten dut telebista bat Google TV de serie daukana, eta Chromecast, ba eskerrik asko zerbitzuengatik. Baina zer. Bueno, bai, bai, saleke. Eta zaharrak, zaharrei buruz hitz egiten ari naiz berri bat erosteko. Nola, hala, ni ez dut ia Googleen pertsona batek entzuten ari bada nire diskurtsoa, agian beste herrialde batetan eta tal, kustu hemen ez da, baina nik ez daukat hardwarea hau erosteko asmoa. Zertarako? Claro. Zer emango dit? Eta claro. Zenbat denboratan? Eta Googleek ez ba, o sea, izaleike ere, ba hori, telebista zahartzen den momentuan, esango dizut, berri hau irakurri nuenen, joan nintzen guala popera, presioak igo baino lehen, suposatzen dudalako, Chromecasten presioak igoko direlako, bai. Chromecast lauka bat erostera, batez ere, aurre ikusten ari dudalako, nire berrogeita amaboste atzureteko telebista, ja nahiko zahar geratzen ari zaiola softwarea. Bai. Orduan, Chromecast bat engantzatuko diot. Nik uste dut hori izango dela merkatua azkenean telebista bera nahiko urte irautzen duelako, baina softwarea ja bi urtetan dau berdikaput. Reseteatzen baduzu ere, ez doa oso ondo aplikazioak gero eta errekurtso gehiago eskatzen dituzterako. Orduan, merkatua izan leike hori, telebista mantendu berritzea. Bueno. Chromecastaren kasuarekin bera, merkatu horretara ez ba da bueltatzen Google, merkatu horrekin geratuko da Amazon, bere Fire TV-arekin, Fire TV Stick. Uste dut, holan izango... Bai, bai, hor mantendu behar dute produktu bat, saltzen duten bitartean, baina ez dakit zen bat, baina bretxa hori pizkanaka izten hasiko da. Bueno, agian ez del todo, baina ez da hain erabilgarria hasieran izan zen bezala izango. Ez daukat hain argi, baina bueno, ikusiko dugu dena den. Zarean zearen denboraldi honetan esan dugun bezala atal berriak egingo ditugu eta atal berri haien artean hartu nahi dugu, ba, askotan irakurtzen ditugun izenburu titular hiek ez direnak, ba bueno, oso periodistikoak ez dute delako kasetaritzaren arauak jarraitzen eta oso clickbaitekoak direnak, ba bueno, pixkat komentatzeko edo ikusteko nola dagoen arlo hau. Honi deitu diogu anti-clickbait. Anti-clickbait. Ikusiko duzu dinamika oso erraza dela. Izenburu bat ze ezkutatzen duen, ba ikusiko dugu. Borja. Lidlen asmakizun bikaina, zure egongelako giroa erabat aldatuko duena 7 euro baino gutxiagotik. Lanpara bat dela, ikusten dut, susmatzen dut. Edo horrelako zerbait, jo que se, 7 euro, bai, lanpara bat, edo jo que se, adorno bat, o lako zerbait. Zer da? LED argista pentira. Oye, ay, ama. Asmakizun bikaina, asmakizun bikaina. Lidl, fijo, patentea daukala. Itxen momentutxo bat. Noiz inventatu zen LED argi emititzen duen diodoa dela LED siglak dira. Inventatu zen, ojo, 1907an, Wikipediaren arabera. 1907 eta ze adjetibo jarri diote honi? Asmakizun bikaina. Bikaina, bai, round honek asmakizun bikaina egin zuen duela eunta, bai urte! Ez que no puedo más. Horrela da gure reakzioa, oza, argitaratzen ari dugu gure reakzioa izenburu hauek, titular hauek ikusterakoan. Eske hori gertatzen zaigu. En fin, beste batekin jarraituko dugu, a ber.
Fire TV Stick arriskuan, Amazonek saltzeari utzi beharko lioke Nokiaren eskari arrakastatzu baten ondoren. A ber, hemen datu asko falta dira. Lehenik eta behin, Fire TV Stick arriskuan saltzeari utzi beharko lioke. Ja, badakigu, ja, pizkat esperientza daukagunez, saltzeari utzi behartzea, non, epaitegi bakoitzak herrialde bakoitzean, bere arau, bere sententziak emititzen dituztenako. Eta, bigarren, Nokiaren eskaria, zein da? Ze eskatu du Nokia epaitegi batean, suposatzen dut, Amazonen kontra salmenta hauetetzeko? Bai, ba hori gertatu da Alemanian, batez ere. Alemanian. Kara baten gatik, eta kendu dute zirkulazioan, baina, ja, hau da, Espainian bizi bazara, ez dauka inongo eraginik. Baina, patenten arazoa. Bai, patenten mogidak. Konkretuki. Baina, gogoratzen duzu Googleek baita ere, uste dut, Sonosekin izan zuen problema bosgora gaiuak zirela, eta, hau da, patente bat, bale, kentzen dugu hori eta beste gauza batekin egiten dugu. Agur, ez da Fire TV arriskuan. Ataska txiki bat eta agur. Bai, konkretuki Munitzeko epaitegi batek esan du, Amazon urratzen ari duela kodek bati buruzko patente bat Nokiak daukana. Azkenean, hau, diruarekin konpontze da, bai, eta patente horren erabilera ordaintzen baduzu beste guztiek bezala, eta palante con los carros. Karroi buruz hitz egiten, niri gustatu zaidana aste honetan izan da. Gidatzeko laguntzaileen eskutuko arriskua, dena aldatzen duen azterketa. Bueno, azterketa, informe, estudio bat egin dutela. Ze imaginatzen duzu esaten duela estudionek? Ba, ez dakit, agian asistenteak ateratzen dute uinak zure burmuina apurtzen dituztenak, wifi seinaleak bezala, ez. Uin maltzurrak eta kantzer edo horrelako minbizi bat. Asko zerrazago. Estudiak esaten duena da gidatzeko laguntzailea izan da ere gidariak arreta mantendu behar duela. Ah, hori da eskutuko arriskua. Bai, arriskua da, baina eske ez da eskutukoa. O sea, guztiok badakigu horrelako kotxak hartzerakoan ezin zarela erlaxatu berak bakarrik, entre comillas, gidatzen duen arren. Bai, baina hori gertatzen da adimin artifizialak eta pertsonekin. Hau da, berdin da copilot edo copiloto bat. Ba hori, eta Google Mapsekin ere baitari autobusak esaten zuten orain dela ez dakizen bat urte, ez hitz egin gidariarekin. Claro, bueno, orain gaur egun baita ere, ez? Claro, eta Google Maps erabiltzen baduzu, ba, erne egon behar zara errepiden dauden seinaletara, izaleike ere zerbait aldatu dela eta errealitatea jarraitu behar duzula. Ez duzu Inigo, egia esango ditu, ni ez nekien eskituko arrisku hau hori existitzen zela, ez nekien, ziur. En fin, ez inezkoa. Azkenengoa harrapatu ez baduzu, errepikapena sarean zehar. Bueno, errepikapenaren atal honetan ikusiko duzu baita ere mekanika oso erraza da. Denboraldi honetan partekatuko dugunez programa Borja eta Gaizkaren artean, ba basikoki bestearen iritzia jakiteko eta jakiteko aberse se iritzi daukan bakoitzak, birpaso pizkat egingo dugu pasaden programan komentatu diren berriei, bueno, beste ikuspuntu bat izateko. Pasaden programan se komentatu genuen beste gauza batzuen artetik iPhone 16 aurkeztu zela. iPhone 16ari buruz itxegin genuen, baina ez Apple Intelligenceari buruz. Apple Intelligence aurreko aurkezpenean ekainekoan agertu zelako. Orduan, basikoki hemen hardwareari buruz itxegin genuen. Gaizkak beti bezala esan ez, kea saltzen du Apple-ek. Bai, egia, baina
bueno, esaten dute bere iPhone oberena dela orain arte, eta bere iPhone oberena da orain arte. Uh-huh. Beti da bere iPhone oberena. Bai. Claro, berria delako, ez? Uh-huh. Horrelako zerbait, zure iritzia, Borja? Ba, nire iritzia, ke hori pizka bat itzali dela, kasuenetan Apple Intelligence hartuta, Europar Batasunean jakin dugunaren arabera, ez da, Inigo? Azkenean, Apple Intelligence pizka bat apurtzen du Europako legedia, datu babesa, eta hori guztiarekin. Ni ez dut ainargi ikusten, egia da atzeratuko dela azkenean, ba hori, hainbat faseetan martxan jarriko dutelako ikusteko nola doazten. Bai, baina eta... lehenik eta behin zuk izango duzun, esaten baduzu, ez, esaten kasua, baina Europan izango duten iPhone 16 ez da Amerikako Estatu Batuetan izango duten iPhone 16. Eta hori... hardware arloan? Ez, software arloan, ez du Apple Intelligence izateko. Ez du izango, abarkatu. Eta badakizu zer, clickbaitak atzera usten, baina askok baita ere aukera aprobetsatu dute izateko. Apple estafa egingo du Europar Batasunen erabiltzaileei, eta guztiok esan ez. Bueno, bale, egia da, salduko duela berdina eta berdina ez du egingo, baina ez da beren errua. Usted, Europakoaren movida izan dela clickbaitazo tremendo, egia da, aste honetan Europak Apple-i abisu baten bat bidali diola interoperabilitate, ez dakigun nolakoa, baina interoperabilitate nahi dutelako sistema eragilean beste enpreseko sistemekin. Baina gogoratu diete horrelako movida, eta ez dut ulertzen konkretuki Europak zen nahi duen. Egia da ere, lehenengo fasean Apple Intelligence urte honetan ez dela helduko Europara, baina hori ez da Europako legeen kontua, baizik eta lehenengo fasean jarriko dutelako bakarrik ingelesez Apple Intelligence, ingelesez eta beste hizkuntza batzutan, osea, helduko da Estatu Batuetara, Australia, Kanada, Nueva Zelanda, Erresuma Batua eta Sudafrika. Uh-huh. Orduan, herrialde hauetan ingelesez hitz egiten da. Bai, ez? Kanadan frantsesa ere hitz egiten dela, eta en fin, baina ez dela eta gero hizkuntza ez dela arazoa, eta gero plan bat dago alemanieraz, txinatarrez, espainolez, frantsesez eta italieraz jartzeko Apple Intelligence. Bai. Ez dute esan data, baina nik ez dut inon hobeto esan da ikusi Apple Intelligence kantzelatzen dutela Europan. Alemaniera ez jarriko dute urrengo urtean, 2025ean ez dute esan noiz, baina jarriko dute. Gainera, Apple Intelligence gailuan bertan egiten ditu kalkuluak eta behar dituz duten guztiak gailuan bertan egingo ditu. Egia da, ChatGPT-rekin linkatuta egongo dela, eta izan leike zenbait datu bidaltzeko aukera ez egotea Europan ChatGPT horri, ulergarria esan leikela, baina izenburu hori esan da Apple Intelligence ez da etorriko Europara. Non ikusi dugu? Ze datu dauzkagu hau izateko? Ziurrenik komunikabideren batean agertu dela, baina Apple-ek ez du hori esan inundik inora ere? Bueno, ez dut ulertzen. Ba, momentuz itxoin beharko dugu. Itxoin bai, baina itxoin beharko dugu Sirirekin gertatu zen bezala. Bi urte edo hir urte geroago, espainolez, espainara heldu zala. En fin, no sé, gauza horiek. Baita ere, pasaren programa itxegin genuen Masorantxen ereari buruz, bueno, enplegu erregulazio espediente horri buruz, 800 langile kaleratu nahi dituztela, lehenengo fasean daude, sindikatuekin hitz egiten eta toda la movida, baina hori esan du Masorantxek, 800 langile soberan dauzkatela. Zure iritzia, Borja?
Ba, ez da lehenengo kasua, gaurlako gauza bat telefonikarekin baita ere ikusi bai. Dugu, eta bestelako konpainiekin, eta konpainia teknologikoekin, orduan, ba, nire iritzia ingelesez emango dizut, another brick in the wall. Another brick in the wall. Osondo, eta pasaren programan ere PS Bost Proari buruz itzen genuen, ba, pixka Apple-ekoekin, oza, Apple-eko gaioekin bezala, gaizkak esan zuen, mega puta mierda ez esto, gainera sortzire un euro kobratu nahi digute. Bai, eta gainera ez dauka diskak irakurtzeko aparte doa, hau da, jendea indignazio handia izan dute onelako tresna batekin, eta ni, bueno, esan aldudan bakarra ez dudala erosi, ez PS Bost Pro, ez da normala, PS Laurekin oraindik jarraitzen dut, eta ez daukat, eske gainera aldatzeko... edukiak baita ere esaten dute PS Bost atera zenetik ez dutela pena merezi. Ba, ez badute merezi, PS Lauan jarrituko dugu. Bai. Ja está. Ba hori azken berrien, bueno, azken eta aurreko berrien birpaso errepikapen honetan. Titulol. Eta iritzia orain nirea, ni ez dakida, ez dut irakurri, suposetzen da ez dudala irakurri berri hau, baino, Borjak komentatuko digu berri bat, eta nire erreakzioa ikusiko duzue zuzen grabatu zuzenean. Ai, ba, gure tituloleen protagonista sare sozial bat da, Twitter X-ari kompetentzia egin nahi diola. Blue Sky, Mastodon? Ez. Deitzen da, esango dut izena ondo, Social AI. Aha, AI izan da, metemo lo peor. Beitu, inigo, ziur nago, sare sozialan eta konkretuki Twitterren daukasun arazo nagusia da, jendea. Jendea, a ver, bizitzan horren arazo nagusia jendea bada. Ba, hor dagoen ambiente toksikoa, gauza jendeak esaten duen, gauza txarrak eta insultoak, eta mehatxuak, eta... orduan, sare soziala, sozial partea kentzen badiote, seguru... Sarea geratzen da. Sarean zehar! Ojo, venga! Hori da. Orduan, Social AI da sare sozial bat non zu zara pertsona bakarra. Ah, eta beste guztiak adimen artifizialak dira. Bai. Ostia, tu. Aize, baina zertara pegoreo, hau! Ziurrarazten dizute... Solo, bai, ziurrarazten dizute zure interakzio guztiak izango direla... politak, esanguratsuak, arraskatuko duzu, bai. Arrakastatxuak, barkatu. Guztia jarriko dituz txaloak, eta zu piztutako emojiak, eta nahi duzun guztia emango dizute, zeren eta hor dago programatua, pazerte la rosca. Osondo, ba, hemen roskarik ez dizugu egingo Borja, agurtzeko momentu delako, urrengo programan etorriko zara, ikusiko dugu, hor misterioa utziko dugu, urrengo arte, Borja. Eskerrik asko inigo eta entzule guztioi urrengo programan arte.